Eta daukagula Karliskaturaz umorea lubaki gisa izenburua duena. Cesar Oroz irudigileak egin dizkigu hainbat pieza, batzuk Lizarrako Karlismoaren Museorako eta beste batzuk hemen guri bereziki egindakoak. Eta horren inguruan guk jarri duguna izan da gure bilduma, 19. mendeko aldizkari satirikoen bilduma. Eta pixkat jarri ditugu izketan 21. mendeko karikatura eta 19. mendekoa. Hori da pixka bat aldi baterako erakusketa. Eta horren inguruan hainbat ekimen antolatu ditugu. Lehena izan zen Cesar Oroz bera ekarri genuen eta berak hitzaldi bat eman zegoen komentatuz nola egiten duelan, pixka bat kontatuz nola egin zituen karikatura hauek, Karlismoari buruzko karikaturak, baina baita ere kontatu zizkigun berak egunero egiten du tira bat Diario de Navarran eta ze gai erabiltzen zituen, eta nola nahasten dituen gaiak eta zer suposatzen duen egunero tira berri bat egin behar horrek, eguneroko tasunean egon behar horrek. Eta urrena, datorren hilabetean baita ere, aldi baterako erakusketaren inguruan, tailer bat antolatu dugu Pernan Goñi ilustratzailearekin, pixka bat jendeari karikaturak edo nola egiten diren erakusteko, tailer. Eta gaur berriz, nik kontatuko dizuet pixka bat, nolakoak ziren aldizkari satirikoak, 19. mendean, errepaso txiki bat eginez, orokorrean begiratuta, eta baita ere gure bilduman ditugun batzuen inguruko hainbat adierazpen. Hasteko 19. mendea ingo saltu, ze 19. mendean hasiko dira lehenengo karikaturak edo ikuspegi satirikoak politikaren inguruan. Eta horren aiteetako bat edo daukagu hemen William Hogarth izenekoa. William Hogarth izango da 19. mendeko Inglaterrako pintore nagusienetakoa, eta hain batzuk esaten dute bera dela Inglaterrako pinturaren aita edo. Eta badu berezitasun bat, hau hain justu irudi hau da diputatuaren aukeraketa. Ikusten duzue, 19. mendean 1852. urtean edo egindako bat da. Eta ikusten duzue, hemen garai hartan politikan denetatik zegoela. Eta oso kritikoa izango da bere garaiko gizartearekin. Eta gaur gainetik pasako naiz, besterik gabe, baina William Hogarth oso interesgarria da eta baditu material asko daude interneten eta berari buruz, eta oso aproposa iruditzen zait, pixka bat, begirada satirikoan nondik datorren ikusten. Honen lanak badu adierazgarri bat eta izango da, bera hasiko dela egiten hainbat margo eta gero horiek bihurtzen zituen grabatutan eta sekulako zabalkunde izan zuten bere grabatuek. Inglaterran bereziki, baina Europa guztian zehar izugarri zabalduko dira bere irudien grabatuak, merkeagoak dira, ez tezu gogoleo bat erosi behar, eta grabatuak matizu aukera asko zabaltzeko. Eta bere lanaren adierazgarrietako bat izango da, askotan egiten dituela lanak seriean bezala. Bera hasiko da, gauza kontatzen, adibidez, sei margorekin, baina gero grabatu bihurtuko ditu, baina adibidez, emakume bat Londresera nola iristen den eta bere bizitza. Eta hori kontatzaizu 6 pausutan. Edo beste bat da senar-emazte zoriontsuak, eta 6 irudietan kontatzaizu beste historia bat. Oso kritikoa zen eta hainbatetan pixka bat zera gehiagin sartzen zion, ez? Kritika
ipuinetanera sartzen zen garai hartan, moraleja antzeko bat, badu kutsu pixka bat moralista bat, batzutan. Baina, irudikile bezala aparta da. Eta, hainbat gai hartzen ditu, eta igual, bospasei irudirekin, kontu bat kontatzen zu. Eta hortan, bera izan zen, aitzik nadia. Gero ekarriko izue da, hainbat jendek jarraitu zituen bere irudiak, eta kasu honetan, edo berak egiteko modu hori, eta kasu honetan, 1806 urtean, beraz, 50 urte beranduago, egitako obra bat ekarri zuen. Hain justu, Goiarena da. Eta Goia kontatuko du nola Zaldibiko praile batek nola aurre egingo dion al bandido Maragato, ditzen zioten, tipo hori. Eskopetakin datorrena, eta hau 6 irudiekin kontatuko du. Lehenengo bandidoak gure prailea, por cierto, gaur aurkitu dut, iztuetak ere aipatzen du, Hemeretzigarren mendean oso famatua egin zen, gertakizun bat kontatzen du. Hain justu, praile batek nola aurre egingo dion, prailearen izena da Fray Pedro de Argaila, eta Zaldibikoa izango zen, Pedro de Zaldibia, eta bandidoa berriz, kartzeletik iesi egindako lapur bat zen, oso famatua, eta du lehenengo, eraso egingo dio, berak lortuko du eskopeta alde batea botatzea, gero borrokan jarriko da, prailea bandido Maragatoarekin, eta azkenean prailea aterako da irabazle, lehenengo kolpe bat, gero tiro bat, eta azkenik lotu egingo du. Orduan, gertakizun hori oso famatu egintzen, eta Goiari okurritu zitzaion, hori kontatzea, 6 kuadro eginez, pixka jogarten teknika hori jarraituz. Eta, bitxia bada ere, hau Chicago dago, arte institutuan, han dago museo eder bat, eta Chicagoko museoan dago seria. Berriz ere, itzuliko gara Inglaterrara, lehen utzi dugu 18. mendeko pintore bat, eta guain, 19. mende hasierara pasako gara. Eta, hemen ikusten duzue, ze karikatura ederra, hori, bakunak sartzen hasiko dira. Eta hori hau da, pixka bat, garai hartan, jende askok beldur zion bakunari, eta hori ikusten zuen ze eraginak dituen, bakuna, hori behiak ateratzen zaizkile, aurpegian, ahotik, besotan, gorputzetik behiak aterako zintzailera edo beldur zelako jendea. Hau da, Gilray izeneko egile bat, Britania Handian asko zabalduko dan gaia. Aldizkari bat sortuko dute, Britaniarrek, karikatura magazin izenekoa, eta hau izango da aitzindarietako bat. Hau, 1809 urte horietan bitartean argitaratuko den aldizkari bat. Aldizkari honetan agertzen den beste karikatura bat, garai hartan, mende hasieran Napoleon izango da figura nagusiena, Europa mailan, eta Napoleonen aurkako karikatura izugarri zabalduko da. Hemen ikusten dugu nolapait Baionako hitzarmena edo Baionako konstituzioa edo Baionan Napoleonek badakizue 1808 erakarri zituela Fernando Zazpigarrena, hor ezkerretara dagoena, Asturiasko printzia, baina momentu hortan Espainiako errege zena, bere aita tronutik kenduta, gero eskubitara dago bere aita, Carlos Laugarrena, bere emaztearekin, eta berak besotan dauzka bi infanteak.
ezkerretara daukan hau, Carlos Lepon ikustetzaio izena, izango da gure Carlos, gero karlistadak sortuko dituena, hain justu Fernando Zazpilarraren anaia. Eta, Korsikako haurzaindaria edo, deitzen diote, Napoleoniz, berak azkenean atera zuen nahi zuena, erakarri zituen baina da, eta bat tronutik kendu, besteari pasa zion, eta besteari ere tronutik kendu, eta azkenean bere anaia Jose Lehena errege bezala geldituko da operazio honen ondoren. Baina hau da, pixka bat ikuspegi satirikoa Inglaterratik egindako begirada Baionan bertatiko zenari. Espainian ere hasiko dira horrelako, oraindik ez dira aldizkariak, gehienetan egiten dituztena dira grabatu solteak. Naiz ere karikatur magazin hori ikusi dugun, baina oraindik ez dauka aldizkari baten formatoa, baizik eta horrelako grabatu solteak egingo dituzte, eta hauek ere izugarri zabalduko dira. Eta hemen, ni es caballo ni yegua, ni pollino, en el que va montado, que es Pepino. Ikusten duzu, Pepino baten gainean jarri dute Jose, Napoleonen anaia, eta beti lotuko dute edariarekin, Pepe Botella dentzen omentziote, naiz eta, segurazko, zitzaiona gustatzen. Bizue, holako kritika zabaltzeko ere ez da egia erabili behar, baina hemen izugarri zabaldu zen kontzeptu, Pepe Botella. Eta saltutxo bat emanez, sortzen dut 31. urtera goaz, eta hemen hasiko da sortzen aldizkari formatua duen hori, hau Parisen argitaratuko da, eta La Caricature izena hartuko du aldizkari honek. Aldizkari honetan, handik 3 urtetara agertuko zaigu karikatura hau. Hemen ikusten duzuena, hor goitibera zaldi gainean datorren hori Zumalakarregi dugu. Hau 1854. urtean da, noski aldizkari hauek ingo dutena izango da, egunerokotasunari begiratu eta horri humorea sartu. Kasu honetan, zer gertatzen ari da, guaindekan karlista da hasi berria zen, eta hemen ezkerretara daukagun hau goruntza dijoana da Rodil generala. General liberala, momentu horretan liberalen buruzagi nagusia zena, eta Rodil horren, Rodil hori gertatuko zaiona izango da, hainbatetan ibiliko dela Zumalakarregi eta Don Carlosen atzean zera hori udan da. Don Carlos sartu berria zen Nafarroan, eta Rodil Don Carlos harrapatu nahian ibiliko da, baina ezin harrapatu. Tartean, gertatuko zaio behin Arantzazura iritsi zela, eta denbora asko etzala handikan Don Carlos pasazala, eta agindu zuen Arantzazuko konbentua erretzea, Don Carlosen lagunak zirelako. Eta hemen, Paristikan begiratuta, atzetikan bultzaka dagoen hau da Frantziako erregea, Luis Felipe, eta aurra noski Isabel bigarrena, hortxe joaitikan aurra zan, eta bestalde, Zumalakarregi goitibera dator, baina ikusten duzue bakoitza bere bidetik doala, eta ez dutela sekula elkar aurkituko, eta hori da pixkat kritika, eta atzekaldean ikusten duzue Zumalakarregi ze jende, fraileak, apaizak, eta hau berriz, Espainian oraindik aldizkari modura edo ateratzen hasi baino lehen, baina baita ere da, 50ko hamarkadan egindako karikatura bat, ez da aldizkaria, liburu formatua dauka, baina azken finean kritika egiten diona da oso gauza bitxia gertatu zen Espainia mailan, ze gerra bukatu zenean, Bergarako besarkadan, bi armadak nolapait bat egingo dute. Badakigu karlista batzuk atzerrira joko dutela, baina asko onartuko dute Bergarako hitzarmena, eta zer gertatzen da, bapatian ofizial pila bat zegoela. Eta askotan hori kritikatuko dute, soldadua baino gehiago daude ofizialak, eta horregatik jarri ditu, ofizialak eta soldadu bat agintzen edo, pixkat buelta eman diotela.
Eta, ja Espainia mailan agertuko den aldizkari lehenengoetako bat izango da Gil Blas. Gil Blas hau, ja, 1860 hamarkadan edo hasiko da argitaratzen. Eta, hau ja, esan dezakegu aldizkari satiriko baten formatua daukala. Oraindik ere, irudiak txuri beltzean egingo ditu, baina, 1865 da hau, adibidez, imprenta legeari kritika eginez, eta egilea da Ortego, Francisco Ortego izango da, karikatura edo aldizkari satiriko hauen mugimenduan aintzindarietako bat. Lan asko egingo ditu, baina hemen ikusten duzu, pixka bat, zentsuraren aurkako kritika bat. Hau ja 1870koa da, aldizkari berrina, Gil Blas, eta La sartén por el mango daukana, kasu honetan, prim generala izango da. Bakizue 1878 urtean, Isabel Bigarrena bota egingo dute Espainiatik, eta kolpea ematen dute militarren artean, buruzagi nagusiena edo izango da Juan Prim, hau, eta beraiek, lehenengo gauza egingo dutena izango da Isabel Bigarrena bota, eta gainera primek esan zuen sekula etzala Borboi bat itzuliko Espainiako tronura. Eta ez zuen gehiegi asmatu. Bera, bizirik zegoen bitartean saiatu zen beste bat ekartzen, eta Europan ibilizian gora eta bera, errege baten bila, eta berak hautatu zuen Saboiako Amadeo. Bestela ezagutzen dena, Italiatik ekarri zuen erregea, eta bere erabakia izan zen, zalantzari gabe. Amadeo Saboiakoak suerte txarra izan zuen, ze justu Italiatik zetorrela, Espainiako tronua hartzera, prim generalari atentatu bat egin zioten eta hil egin zuten. Beraz, Amadeo Saboiakoa bere berme nagusia galduta iritsizten. Eta hau ere, lehengoa ere, Ortegorena, Francisco Ortegoren irudi bada, eta hau ere, Gil Blas aldizkarian ateratako satira bat da, eta kasu honetan Alfeliz Inventor fusilaren asmatzaileari edo egindako monumentua da. Ja, momentu horretan, gerrak izugarri odoltsuak izaten ziren, eta fusila inventatzeak areagotu egingo zuen gerra horien indarra, eta ikusten duzue. Nik gure Cesar Orozek bere erakusketaren zatiak eta ekarri genitu nian ikusita berak gogoratuko duzue nola Don Carlos eta Isabel eta nola Carlos VII eta Alfonso XII jarri ditut kalavera pila baten gainean. Segituko gogoratu nintzen honetaz, azkenian kontzeptua berdintsua da. Cesar Orozek esaten zigun, 4 pertsonai horiek ohean hil dira, baina beraien borrokak eragin dutena hori nolapait adierazteko hildako irudia da. Eta kasu honetan fusilaren asmatzaileari Francisco Ortego egindakoa. Pixka bat ikusi dugu lehena Gil Blas izango da aitzindarietako bat, baina 1878an Isabel Bigarrena botatzen dutenean sekulako aldizkari pila bat sortuko da. Alde batetikan, prentsa askatasun minimo bat sortuko dalako, eta kazetariei beste aukera batzuk eskainiko zaizkielako, eta bestetik baita ere teknika aldetik irudiak argitaratzeko prozesuak erraztu egintzelako, eta hauek dira hainbat aldizkari. Hoietako bat La Gorda izango da, periodiko liberal, eta guk ez dugu alea ondirik ezagutzen, baina bereziki gure bilduman daukagu honen kontra sortutako aldizkaria. Hain justu, La Flaca. Eta La Flaca aldizkaria dago, hori, 1879 urtean hasiko da. Eta hasiko da, guk gure bilduman, eta hor bitrinan daukazue, sekulako bilduma dakagu La Flacarena. Egia da, La Flacak
hainbat momentutan arazoak izango dituela zentsurarekin, eta horregatik hainbat kasutan izena aldatu egingo du. Guk ezagutzen dugu La Flaka bezala, 1879tik 1976 bitartean 7 urteko aldizkaria da, baina tartean baditu izen aldaketa batzuk. Batzutan la madeja politika gero ikusiko ditugu. La carcajada, la risa, izen aldatuko diote, naiz eta formatua berdintxua izan, beti dia 4 orrialde erdian poster bat egiten dutenak, eta gainera, lehen aipatu dizuet, kasu honetan kolorea sartzea lortuko dute. Lehen ikusten genuen Gil Blas zuri beltzean, eta hemen ja kolorea sartuko dute. Eta hemen sekulako karikaturak egongo dira. Hau da, guk askotan erabili dugun bat, ze nolapait honek labur biltzen du una familia modelo. Borboia dira denak. Horregatik esango zuen primek etziala sekula itzuliko hauen. Gauza da, 1879 urtean egina da hola. Borboiak tronutik bota dituzte, Kardun Isabel Bigarrena, hor erdian ikusten daukan begotedun hori, bere koinatua da, Montpensiorreko dukea, bere aizpakin eskodutakoa, eta hori ere saiatuko zen buru belarri hainbatetan Espainiako errege izaten. Gero, horratzekaldian daukana, hiletik tiraka da, Francisco de Asís, Isabel Bigarrenaren senarra. Baina, kuadroak ikusten baditugu, han ezkerreta daudenak dira, Fernando Zazpigarrena bere aitarekin, mende hasieran lehen ikusi dugu Napoleonek nola erabili zituen, baina ordurako borrokatuak ziren, aita semeak tronuagatik. Eskubita dagoen kuadroan berriz bi anaia dira, berriro ere Fernando Zazpigarrena eta Carlos, bere anaia, Carlos María Isidro, eta hortikan sortuko dira karlistadak. Eta gero hemen, 79an dauzkagu hor erdian danak borboiak, eta eskinetan, borboiak baita ere, txapela zuriarekin, Carlos VII, berriro ere erregega izango dena karlisten buruzagia, eta hemen eskubita dagoen hau, gaztetxoa hau, eskopeta eskutan, hori da Alfonso Amabigarrena. Oraindik ez da Alfonso Amabigarrena, noski, baina azkenean borroka guzti honetan, eta naiz eta primek esan etziala itzuliko, bera izango da berriz ere tronua antzuko dutela. Alfonso Amabigarrena. Eta Doña Blanca, hau berriz karlista baitare, Don Carlosen arreba txikia. Baina bai, ikusten duzue, ez kritika zorrotzak egiten direla La Flaka aldizkari honetan. Hau berriz, gertuagoko gai bat da, karlistarak oaindikan ez du estanda egin. 1870an gaude, oaindikan 2 urte falta dira gerrak estanda egin bitarte. Baina, karlistak ja altxamenduak bertatzen hasi zian, armak gordetzen, eta tartean uda horretan, abuztuan, egontzan altxamendu bat. Eta altxamendua, hor Pirineoak ikuste dituzue, atzekaldean Don Carlos izutatuta dago, hemen aldare gainean dagoen bera, Carlos Zazpigarrena, eta erdian dagoen personaia hau da Vicente Manterola. Vicente Manterola izan zen diputatua, karlistekin, eta, apaiza zen, noski, eta altxamendu horren bultzatzaile nagusienetakoa. 1870ko udan gertatu zen altxamendua, hainbat liberalek esango dute, nik landu nuen pixka bat irungo artxiboa, eta hango udalak behin baino gehiagotan esango du. Hortxe egin prestatzen, biriatun, bidasoaren bestaldean, irunen pare-parean, eta erabiltze zutela han leku bat, karlistak prestatu eta armak eta banatzeko karlistei. Eta handikan altxamendu nahiko eskas bat egontzan, ez zuen asko iraun, baina salto bat egin zuten eta hoi hartzuna bitartean edo ibilizerean bueltaka. Eta beti, Irungo udala beti izango du buruzagi nagusia Vicente Manterola zela. Eta erretratua zuzena da Vicente Manterola dena. Hau ere La Flaka aldizkaria. Beste gai batzuk ere jorratzen zituzten, politika, nazioarteko politika ere bai. Eta urte hauetan gertatuko da
Prusia eta Frantziaren arteko gerra. Prusia eta Frantziaren arteko gerra gainera bitxia baldin bada ere, hor Espainiako tronuak ere izan zuen bere eragina. Nolapait, benetan, hemen eskubitara ikusten dituzue, frantzesak eta prusiarrak borroka oso odoltsua izan zen, noski gerra hori ere. Baina, azkenean, aitzakietako bat izan zen, hain justu Espainiako tronuan prusiarrek nahi zuten aleman bat jartzea, Hohenlohe printze bat. Eta Napoleon hirugarrena momentu hortan zen Frantziako enperadore, eta ez zuen ikusi nahi beste aleman bat, bazituen alemanak alde batea, eta hegoaldean Espainian beste errege aleman bat ez zuen inolaz ere nahi. Eta horrek azkenean eragin zuen gerra hori. Benetan sakonean zegoena zen nortzen Europan indartsuena. Behintzat kontinentean. Gero hortxe daude Britainiarrak alde batea, eta hori ere ikusten da karikatura honetan, ez? Ben leopardoa edo izango da erresuma batua, Britainiarrak, eta hartza berriz Errusia da. Eta bitartean, beste bi hauek borrokantzen den bitartean, ikusten da lasai daudela, Leoin Navarra edo Britainiakoak badituztela beste arazo batzuk. Eta platerean India eta Irlanda dauzka Britainiarrak, arazo nagusi bezala, eta berriz Errusiarrak Polonia eta Turkiarrak ditu. Baina bitartean lasai daude ikusten Europan kontinentean zegoen. Eta hau ere, Flakako irudi bada, esan behar da, irudibile nagusienetakoa izango dugula Tomás Padró. Tomás Padró Bartzelonako ilustratzaile bat izango da, eta hainbat lan egingo ditu, bereziki hemen La Flakarako. Eta, Espainia 19. mendean, eta tekstuak dio, horrelako ikuskizunak erakusten dituen bitartean, ez daukagu erremediorik. Espainian eta parekatuko ditu batetikan gerra, ordurako ja estanda gina da karlistaldia, eta eskubitara zezenketak. Hau da, zezenketak garai hartan ere oso doltsuak izaten ziren, zaldi pila bat hiltzen ziren zera bakoitzean, korrida bakoitzean, eta, azken finean, irudi antitaurino bat, gerra zezenketekin konparatzen. Hemen berriz, gerra hemen Euskal Herrian, eta hemen ikusten dituzue, karikaturak oso onak dira, oso segituan ikusten zailea aurpegia zeintzu diren. Hemen, oilo itxua bezala herrian dagoena hau da, Serrano generala, momentu hortan liberalen buruzagi militarra, eta gobernu burua ere batzena, eta ezkerretara daukagun hori da, Dorregarai, general karlista, eta berriz bere atzekaldean daukaguna Santa Cruz apaiza. Eta, alapait hemen kritika bai hemen eta bai Katalunia aldean ere, liberalak karlisten atzetik zebiltzala harrapatu ezinik. Ez zegoela azkenean, borroka askorik, iesean zebiltzalako karlistak, eta liberalak ezinean harrapatu ezinik. Hau da, beste lehen esan dizuedan, La Flaka honek hartuko duen izenetako bat, la madeja politika. La madeja politika honetan, agertzen zaigu beste karikatura hau, hain justu 1874ko azaroan, karlistak saiatu ziren Irun hartzen. Eta Irun hartzeko, gainera Don Carlos berak zuzendu zuen erasoa, eta Don Carlos berak zuzendu zituen bombardaketak. San Martzial de Gomenditik bombardatu zuten Irungo hiria, eta horregatikan, gaizki atera zitzaien, ez zuten Irun hartzea lortu, eta azkenean erretiratu egin behar izan zuten, eta hori da karikaturak erakusten duena. Fíjate la Virgen inokorraz, San Martzialgo kainoia desapian daramala, berak, Don Carlosek, eraso hau egin zutenean, pixkat idea propagandistiko bat bazuten, ze bazekiten jende askok ikusiko zituztera, Hendaiatik, jende asko junomentzan batalla hori ikustera, hainbat egunez egon ziren Irun erasotzen. Eta gero,
gerra zibilean ere antzeko zerbait gertatuko da. 20. mendean Irunek ere hilabetez aguantatu zuen frankisten erasoa, eta Hendaian jende pila bat abentzean borrokak ikusten. Eta hori ere gertatu zen gerra honetan. Eta hau da beste aldizkari bat, hau justu El Cañón Cruz gerra garaian sortuko da eta gerra garaian bukatuko dena. Baina kasu honetan El Cañón Cruz Bartzelonan argitaratuko da baita ere, irudi guztiak Tomas Padró honek egin zituen. Izan zen, kasu honetan, egile nagusia. Eta hemen daukazue portada bat. Kasu honetan, beti, Don Carlos agertuko zaigu, Nafarroan, kasu honetan, Karlistak, baina Karlisten aurkako aldizkari oso kritiko izango da. Hori, lehen esan dizuet, aldizkari pila bat, dozenaka aldizkari desberdin sortuko dira. Eta tartean, hau ekarri zuet, El Loro, hain justu, gure bilduman oraindik ez geneukan, baina harremanetan gaude liburu saltzaile batekin, eta segurazko gure bilduma osatzera etorriko da, El Loro aldizkari honen hainbat ale. Eta, hemen erakusten dizuet, adibidez, El Loro honetan, beti ere Don Carlosen aurkako kritika gogorrak egongo dira. Hau ja 1880 urtea da, hemen ja gerra pasa da, baina alare jarraituko dute karlistak kritikatzen, noski. Eta, pixat, Frantzian zegoen, exilioan Don Carlos, baina, hainbat arazo desberdinengatik, beti kritikatuko dute izugarri emakumeak asko gustatzen zitzaielako, eta emakume askokin harremanak izan zituelako, eta azkenean, justo 1880ko udan, Frantziatik bota ingo dute. Eta, orduan, hori da, El Camino de Inglaterra, bota ingo dute, eta orduan erabaki zuen Veneziara joatea eta Loredango jauregian kokatuko zen. Hau da beste aldizkari bat, gure bildumako parte bada, El Buñuelo, eta hau ere, 1880ko hamarkada horretan argitaratu bat, bereziki 1880an, eta oso kritikoa zen baita ere. Tartean, eta hori erakusketan ikusgai jarri dugu, batzutan erabiltzen dute formatu hau Aleluia deitzen zieten beraiek. Eta dira, bineta txikitan, kontakizun bat egitea, beti bertso eskaz batzuk jarrita azpian, eta kasu honetan, la Aleluia del Toisón dugu. Don Carlosek bere gorabera horietako batean, Italian zegoela, Toisón da kondekorazio bat, gaina Borgoiek, etxe ustet azkeneko neskario paritu diotela bat, Borgoiek asko apreziatzen duten kondekorazio bat, azkenean bildots bat zintzirik da. Eta gauza da, urrezkoa zeukala, berak zeukala bat, eta saldu egin omentzun Don Carlosek, eta esaten dute saldu zuela emakume baten atzetik zebilelako, eta emakume horrekin egoteko dirua behatzuela. Ez dakit oihartzuna egingo dizuen famili berekoa dira, Gauza da, momenturen batian, salduta zeukala, eskatuko diote, non daukazu Toisoi hori? Eta orduan ezin zuen erakutsi, eta esan zuen lapurtu intziotela. Eta bere idazkariari leporatu zion lapurreta. Boet izeneko bat. Eta boet horrek, taiketa bat egontzan Italian, eta azkenean arrazoi eman zioten boeti beak entzula saldu. Saldu zuena Don Carlos izan zen. Eta orduan, ridikulo bat egin zuen, eta horren inguruan egindako kontakizuna da. Beti ere, emakumeen inguruan, Don Carlos, eta kasu honetan, gezurrak esaten, eta bere idazkarian hasten lapurreta batean, hain justu bere erruz. Honen egilea ere, beste Demokritos bezala sinatzen zuen, eta beste 19. mende bukaerako ilustratzaile edo karikatura gileen nagusienetako bat izango da. Eduardo Sojo, zuen izena.
Eta, bueno, hau da beste aldizkari bat, Bartzelonan argitaratu baita ere, eta 81. urtean, La Mosca izenekoa, eta orain jaso nahi dugun aldizkari bilduma horrek ditu alde batetik El Loro eta bestetik La Mosca. Periodiko joko serio, hau ere Bartzelonan. Bi leku nagusi daude Madrid eta Bartzelona, aldizkari gehienak. Bartzelonan asko katalanez ere argitaratuko dituzte. Eta hau da, La Mosca horretan agertutako karikatura bat, hori, garai honetan Don Carlos kanpoan dago, baina oraindik ere gogorarazten dizkiote berak karlistaldian egindako sarraskiak edo beregatik sortutako borrokak, eta konparatuko dute momentu honetan Bua Mema izeneko marrokiar gerrilari bat zegoen, eta bera ere oso doltsua mentzen, edo ez dakite Marrokon edo Argelian, segurazko Argelia inguruan ibilitakoa zen, eta konparaketa hori egiten dituzte, tal parakoa. Bua Mema, Carlo Mema. Bueno, gai aldizkari hauek gehienak, baditu batzuk karlista direna, baina oso gutxi, gehienak dira errepublikanoak, gutxienez liberalak, eta asko errepublikanoak. Eta, Eliza izango da helburu nagusienetako bat. Elizaren aurkako karikatura pila bat sortuko da. Kasu honetan ikusten duzue, sermoia botatzen pulpitotik eta armak banatzen ari diala. Hemen pixka bat beranduago, El Motín, ja pixka 1880-tik aurrerako aldizkari bat da. Como ayer, a la batalla campal, hoy llevan mansos y ciegos a la lucha electoral los curas a sus borregos. Botua ematera ere, apaisak ematen zuela jendea. Eta gero, prailen aurkakoak, izugarri, ez? Kasu honetan berriro ere El Motín aldizkaria da, eta edaleak zirela, edo kolperik jotzen detzutela, nekazaria lanean zeuden bitartean beharko disfrutatzen, edo, emakume zaleak ere bai, adorando al Señor en sus obras. Edo, baita ere asko kritikatuko dena Erromara eramaten zuten dirutza. Dirua eskatu hemen jendeari, eta ikusten duzuean atzean dagoen eltxetxu hori Erroma da. Eta arutza beti dirua ematen aizia da zaizak. Hemengo jende pobreari kendu eta Erromako elizari eramaten. Eta hemen, El Loro lehen ikusi dugun aldizkariko irudi bat, eta kasu honetan da argia eta hitzalak edo ilunpea. Argia izango da, zientzia, eta berriz ere apaisak eta izango dira ilunpea. Gero, hainbat kasutan ere, Elizaren barruko borrokak ere izaten ziren, eta horiek tope aprobetxatuko dituzte. Kasu horretan íntegros eta leales, practicando el precepto evangélico de amaos los unos a vosotros. Karlismoaren barruan ere egongo dira banaketak, batzuk integristak izango dira, eta horiek dira integros, eta besteak, Don Carlosekin jarraituko dute, eta beraien arteko borrokak ere, gai dira aldizkari errepublika zalean guntzat. Espainiaren gaitzak, hemen ikusten dugu hau La Flakako karikatura bat baita ere, prozesua, erregea hautatzeko prozesua guztia izan zen, Amadeo Saboiakoa hautatu horretik, eta hor ikusten ditugu, herrian eta tronua zaintzen daude ezkerretara prim generala, zerberak zeukan botere nagusia, eta bestaldera daukaguna da Napoleon hirugarrena, Frantziako emperadore herria, eta bere gainean darama Alfonso Amabilarrena. Eta momentu horretan,
hautagai asko zegoen errege izateko, eta tartean, hemen eskubitara daukaguna, Montpensier erreko kontea, Isabel Bigarrenaren koinatua, lehen ikusi dugu borrokan, eta Sagasta eta Topete bere aldekoa omen ziren, eta ezkerretara daukaguna errege gai Espartero da. Espartero militarra izan zen, hainbatetan 19. mendean zehar oso eraginkorra, momentu askotan boterearen inguruan egondako pertsonai bat, eta justo urte hauetan, bat baino gehiago errege izateko proposatu zuena. Kasu honetan, hemen lehenengo planoan ikusten dena da Madoz, politiko liberala, Espartero errege izatearen aldekoa. Eta, bueno, Espainiako hainbat eta hainbat gaitz, kasu honetan, maestro eta esaten dio bat besteari, eta yo también soy maestro. Eta, claro, maestro, torerua primeran bizi da, eta maixua berriz pobre. Ez hori askotan eta askotan agertuko da karikatura guztioetan. Maixuen pobrezia. Nintzen daukazue, eskuela municipal, por ser útiles al país, nola daude. Oso gaizki pagatuak, nintzen duen beti ere, maixua. Eta hau berriz, Demokritoren beste karikatura bat, Eusebio Sojo horrena, el motin aldizkariko egindakoa, eta hau da Juan Lanas. Etzanda dagona da Espainiar arruntaren simboloa, Juan Lanas. Eta bere gain dauzka, ikusten duzu, alde batera karlistak, Don Carlos bere ere horra gertuko zaigu, Pabai eta Paizak, eta gero politikoak. Politiko guztiak ere, Espainiar xearen kontura bizi direnak, eta bere gainean bizi direnak. Hau, La Vista izeneko Madrilgo aldizkari batean ateratakoa da, eta oso esanguratsua da. Kasu honetan, Bartzelonan egin behar zuten erakusketa universal bat. Eta hor dut, pixkat parekatzen ditu, lo que sucedería en Inglaterra si se tratase de hacer una exposición. Ordurako bat baino gehiago inat zituzten, danak batea, goraka. Lo que sucedería en Francia da, individualistatzat edo hartzen ditu frantzesak. Eta bakar-bakarrik dijoa. Baina, lo que pasa en España, goraka dijoa bat, baina beste guztia bedakatirak. Gora, sekula ez dira iritsi. Ja sortzen da, 88. urtean, Bartzelonan egin zuten erakusketa universal bat. Eta justu, beti kontatzen dut anekdota hori, baina Eiffel, ingenieri famatuak, oso famatua gaina, beste egin, Eiffel ingenieri famatuak 1888. Urtean Bartzelonari eskaini zion bere dorre hori egitea. Eta pikutara bidali zuten. Hurrengo urtean egin zuen Parisen, Parisko dorrea. Egia esan behar da, garai hartan ez zutela paristarrek oso gustora hartu, eta etxai pila bat izan zituen. Baina, pentsazazue gaur izango zen Paris, dorre hori gabe. Eta Bartzelonak izan zuen aukera, baina ez zuten onartu. Eta horren ordez, egin zutena izan zen Kolonen, Rambla bukaeran dagoen estatu hori. Eta hau beste gai bat, gai pila bat jorratzen dituzte, eta kasu honetan emigrazioari buruzkoa da. Emigrazioa, jende asko baten zan emigratzera garai honetan, eta orduan, barrutik aidi esan ez joateko emigratzera, eta orduan jendea galdetzen dutatu zein dugu, eta Guardia Zibila berriz, basoazte erantzat, kanposantua bidaltzen dituzte. Edo, askotan ere agertzen dena, zeintzuk dauden kartzelan, la libertad de pensamiento, eta kazetari bat baino gehiago kartzela ezagutu zuen, eta la libertad de acción, pixkat parekatuz, lapurra, solte edo libre, eta kazetariak berriz kartzelan. Edo beste hau ere, el que roba poco, la ezkerrekoa, y el que roba mucho, la eskubilekoa.
Eta, bueno, hortan ez gara asko aldatu. Eta hau berriz, baita ere, Espainioa momentu horretan hau gerra garaikoa da, Bigarren Karlista da garaikoa, drama que están representando los españoles a todas las naciones en pleno siglo XIX. Sekulako gerra latza izan zelako. Gero badaude hainbat formato edo askotan ikusten dira, nahi baduzue kafetxo bat hartu, horako jarri ditugu, azkenean iazten eta edo pasta bat, edo nahi zuen hartu. Baina, libre daukazu hartzea. Karikatura hauek erabiltzen dituzten formula batzuk askotan erabiltzen dituztenak. Eta bat izango da, animali bihurtzea. Jendea, etxaia, kasu honetan, karlistak, astoa da. Txapela jarrita, karlismoa. Edo, hemen Don Carlos dago, Carlos Chapa, dando pasto a las esperanzas de los católicos. Berriz ere, astoa badira bezala. Den Rafa Kainina, hauek dira buruzagi karlistak eta zakurrak badira bezala. Edo hemen politikoak askotan, hemen hartza sagasta da, elefantea olozaga, kamelloa topete, garaiko politiko, batzu militarra, baina politiko nagusienak eta askotan parekatuko dituzte animali. Gero beste gauz bat egiten dutena baita ere, beste formula bat, lehengoan Cesar Orozek kontatu zizkigun bere truko batzuk, hemen ere ikusten dira beste truko batzuk. Kaso honetan, Velázquezen famatu bat dugu, las lanzas edo. Eta, garaiko politikoak jarriz, azkenean, irudi berdinaren erreproduktu bat. Edo hemen, el hambre de Madrid, Napoleonen gerren garaian gertatutako, gosea edo, eta hemen karikaturetan, bere garaiko politikoak jartzen dituzte, egoera berdin. Edo beste hau, Juana de Alokaren irudia, eta hemen, Cánovas del Castillo, daukagu Juana de Alokaren paperean. Beti garaiko politikoen irudiak agertzen dizkigu. Horietan, benetan karikatura gileentzat txobio bat izan zen Mateo Sagasta. Mateo Sagasta politiko liberala izango da, protagonismo handikoa, iraultza 1878ko iraultzan, baina gero atzera aurrerako pausu asko egingo ditu, momentu batzutan progresista da, gero beste batzutan moderatua, eta bereziki mendebukaeran, 1880tik aurrera, bi egongo dira gobernuburu bata besteen atzetik beti. Bat da Mateo Sagasta eta bestea da Antonio Cánovas. Eta ibiliko dira Cánovas eta Sagasta eta Cánovas. Orduan, itxuraz, bazeukan, karikatura honetan ikusten den nahiko serioa da, karikatura kasu honetan. Pellicerrek egina, lehen ere aipatu ditugu aipat egile, Pellicer ere oso egile famatu izango da. Askok eta askok bi gauzak egiten zituzten, batetikan karikatura, baina bestetikan marrazki serioak ere bai. Lehen aipatu dugu adibidez Tomás Padró horrek karikatura pila bat egin zitu, baina marrazki serioak ere bai. Eta adibidez, badago liburu bat oso famatua, 1878an argitaratu zen Bartzelonan El Oasis, Viaje al País de los Fueros. 3 tomotako argitalpen bat izan zen, baina Flaquer zen idazlea, baina garaiko ilustratzaile asko erabili zituen, eta tartean Tomás Padró. Liburu horren portada nagusiena, adibidez, Tomás Padró egina da, eta serio. Bate bromarik gabe. Pellicer ere antzekoa da. Hau ere, korresponsal bezala ibili zen, Bigarren Karlistaldian
irudi pila bat egin zituen, baina bera gerra frentean egon da, apunteak hartu, eta gero argitaratzen zituen La Ilustración Española y Americana aldizkaria. Kasu honetan karikatura bat egin du Mateo Sagastarena. Eta, Mateo Sagastar hartuko da, hainbat eta hainbat aldizkaritan. Hau, El Buñuelo aldizkarikoa da, eta beti, hilea horrela mentzeukan da, El Tupé behituko dira. El Tupé, eta El Tupé bezala, iritsi izan momentu batean, aldizkari bat ere sortu zen El Tupé izenekoa. Garaiaretan, ja mende bukera aldera, sortuko da Don Quijote, Eusebio Sojo lehen aipatu dugu, Demokrito izenekoa, hori ere oso ilustratzaile famatu izan zen. Eta horren momentu batean, ies egin behar izan zuen Espainiatik, eta Argentinera joan zen, iesi. Eta Argentinan sortu zuen Don Quijote aldizkaria, Buenos Airesen. Handik gara urte pare batea, eta Ameriketan, edo Argentinan, konsideratzen dute Eusebio Sojo hango lehenengo karikatura gile nagusiena. Gero juntzan Montevideora eta aldizkari berdina argitaratu zuen Don Quijote. Eta gero itzuli zen Espainiara, eta hau ja Madrilen argitaratzen ari da, eta Don Quijote da, izen bereko aldizkaria sortuko du. Eta hemen adibidez, agertuko da irudi hau. Hemen ikusten duzue berriro ere, Mateo Sagasta, Mateo alias Tupecino, Tierra del Congreso Taurino. Baina, beti ere, alde batetikan, Kriston ilustratzailea dira. Oso bonak, marrazkiak, humorea gehiago edo gutxillo, satira gehiago edo gutxillo, baina irudegilea apartak dira. Eta beste formato bat, karikaturak edo ateratzeko, kasu honetan ez da aldizkaria, baizik eta barajak, karta barajak. Kasu honetan, la baraja política. Eta hemen agertuko zaizkigu, hainbat, Topete, el almirante Topete, Isabel Bigarrena bota zutenen artean hiru militar nagusi zeuden, Prim eta Topete, esan, Bigarrena. Eta hemen daukazue Prim. Eta Serrano, hirugarrena, Serrano hainbatetan gobernu buru ere izango dela. Francisco Serrano. Eta hemen daukagu berriz ere, kartetan ere agertuko zaigu Sagasta. Gero, irudi nagusienetako bat, Sagasta izango da politikoen artean, noski Carlos VII. Carlos VIIren irudiak agertuko dira alde guztietatik. Oain arte ikusi ditugu ja dexente. Baina, kasu honetan, ikusten duzu irudia, beste marrazkiekin sortutako irudia. Hemen gerra hasierako bat, hau ere egilea Pellicer dugu, hau da, Orokietako borrokaren ondoren. Gerra hasieran, badakizue, karlistako oso gaizki antolatuta zeudela, Don Carlos sartu zen Nafarroara, iparraldean zegoen lehen ikusten genuen Pirineoetan bestaldean, sartu zen Nafarroara, eta lehenengo borrokan ia preso hartuko dute. Ies egintzun larri justu. Eta Orokietako borroka izan zen, horregatik agertuko zegoen. Iesean korrika, eta Morionez zen generala liberalen buruzagia momentu hori. Hemen berriz, beti bezala, Don Carlos usukatzen. Hemen berriz ere Iesean, frontera espainola, etzan sekula, gerra bukaeran, Frantziara pasazenean, Don Carlosek esan zituen, volveré. Eta hori ere karlismoaren imaginarioan hor gelditu zen, asko erabiltzen duten esaldi bat da, volveré. Baina ez zuen lortu itzultzea. Espainiara. Gora eta ere egin. Hemen ere, hainbatetan komentatu duguna, emakume zalea zela Don Carlos eta askotan agertuko zaigu horrela. Eta hemen beste konparazio bat. Hau ere loro aldizkaria da, eta hemen Afrikako errege batekin konparatzen dute. Lehen Arabiar gerrillari batekin, oain errege Zenehuato edo el rei Zulu. Eta, biak ere emakumeei begira. Eta hemen,
Ameriketa bidaia bat egin zuen, baita ere, Argentinara eta herrialdetara, eta orduan, horrela agertuko da aldizkai hauetan. Indioen artean, eta festan. Bueno, Karlistaldia lehen ere hainbat irudi ikusi ditugu, hemen daukagu, abundante cosecha se nos prepara, lehen animali bezala ikusten genitun karlistak, orain perretxiko bezala. Eta atzekalde hartan, oraindik ere, Frantzian badago bezala, karrosetik. Hemen liberalak, despejar la atmosfera, hortaz arduratzen dira liberalak. Hemen ere, kritikatzen dutena da, hainbatetan esaten zuten ja pakea lortu zutela, eta oraindik ere, se ha establecido la paz casi por completo en toda España, eta hor Nafarroa, Aragoe, Katalunia, karlistak mugitu ziren lurralde nagusiak izan ziren. Eta berriz hemen bi gauza lotzen dituzte, karlistak eta apaisak. Karlisten artean apaisa asko omen zegoen, eta momentu batean, modelo de Constancia, oso eguraldi txarra izan duen zuten, hori euria agertuko zaigu gora eta bera beti karikatura askotan. Hemen ere berriz ere konparazioak, nola dabiltzan karlistak herri-xearekin eta gero nola beti elizan errezuan. Edo berriz ere liberalak, como fiera pelea, como fiera se le caza, kasu honetan karlistak arratoi modura marraztuak izango dira. Eta hau da, hori, kaso bitxi horietako bat, karlistek egindako karikatura bat. Hori erakusketan daukagu originala jarria ere, eta Maroto II jartzen dute, hau benetan da Cabrera. Ramon Cabrera izan zen karlisten buruzagia. Zumalakarregien antzekoa, Zumalakarregi Euskal Herrian zegoen bitartean berak Katalunia eta Aragoi inguruko buruzagi bera izan zen buruzagi karlista nagusiena. Hemen gerra bukatu zenean, Bergarako besarkada ondoren oraindik urtebete jarraitu zuten borrokan Katalunia aldean, eta bera Cabrera zen buruzagia. Gero, beti aipatzen dute, edo karlistek aipatzen dute, bigarren gerra bat egon zela, 1856-18 urte horietan bitartean, eta hemen Euskal Herrian etzan ezer gertatu, baina Katalunian bai, eta altxamenduaren buruzagia berriro ere, Ramon Cabrera izango dugu, eta azkeneko karlistaldia estande egin bertzuenian, Don Carlosek atzerrian bizi izan, Cabrera noski berriro ere galdu zuten eta Inglaterran zegoen bizitzen. Eta Don Carlosek deitu zuen Cabrera buruzagi militarra izateko, karlisten buruzagi militarra izateko. Baina Don Carlos, berak ez zuen nahi izan. Zantzion, ez zegoela oso konbentzituta eta apartatu intzat. Baina ez hori bakarrik, gerrak aurrera egin ahala, momentu batian, ja Alfonso Amabigarrena jarriko dute Espainiako tronuan, eta Cabrerak onartuko du Alfonso Amabigarrena errege bezala. Beraz, kriston traizioa egin zien karlistei. Etxaiaren erregea onartze horrek bihurtuko du Maroto II. Maroto izan zen lehenengo traidorea, bigarrena Cabrera. Eta, hori, el tigre del maestrazgo bezala ezagutzen zen, bera buruzagi karlista zen garaian, el leopardo de Londres deituko diote, kategoria espeziz, eta bereziki aurpegiratuko diote, hor hilobi bat ikusten da Maria Griñó. Maria Griñó bere ama zen. Eta lehenengo karlistaldian bere ama fusilatu zuten liberalek bere ama izateagatik, beste ezer egin gabe. Eta noski horrek Cabrera aserretu zuen, kriston bengantzak hartu zituen, baina karlistak orain gogorarazten diote traizionatzen ari dena bere ama dela. Bere ama hiltzan eta karlisten alde borrokan ari zenean, eta orain berriz traidore bihurtu da.
oso, bueno, Leon Abadia ez da egilea, Leon Abadia ez margolari karlista bat izan zen, margolari diseñoa eskerrik asko, eta kasu honetan karikatura hau egin. Hortzik eta azkazari gabeko leopardoa. Eta, bueno, ja bukatzeko, Vicente luzatzen egia, Euskal Gaia jarriko ditugu. Pena da, baina Euskal Herrian apenas dago aldizkari satirikorik. Baina, egin duguna da, pixkat Madrid eta Barcelonan argitaratzen diren horietatik Euskal Gaiak atera. Kasu honetan, Sarasate, adibidez, musikari Naparra edo Baiarre. Hauek ere Mekatxiz da, kasu honetan egilea, beste famatua. Bueno, kasu honetan, kontrabandoari buruzko karikatura bat, bi guardia zibilak aidea esan ez, besapean karta batzuk ematen du daganatzala, ez? Eta hemen bidasoa gurutzatzen ari dana, zerria eta astoa besapean dituela. Hau, lehen ikusi duguna, lehenengo karlistaldia Euskal Herrian. Hau ere, kasu honetan lehen aipatu dizuet, badaudela L'esquella de la Torratxa deitutako aldizkari bat, eta beste bat, La Campana de Gracia. Bi horiek asko eta asko, La Flaca ere Barcelonan egiten zen, baina bi horiek Barcelonan argitaratzen dira eta katalanez. Kasu honetan, uda honetan, nola izango dira bainuak itxasuan, eta esten bien freskuz. Kasu honetan, Euskal Kostaldea dugu. Edo beste honetan, naiz eta Prat de Lluçanez, Katalunian gertatutako borroka bati buruz ari diren, baina kantua, aiaiai mutila, Carlins a la paella, karlistak paella, aiaiai mutila, buletz amb bacallà. Perret txikuk eta bakailoa. Baina kanta euskaldun bat erabiltzen dute, ez? El Cañón Group lehen ikusi dugu, eta hemen beti, Nafarroa, Euskal Herria, gertuko da, hainbat eta hainbatetan. Edo beste honetan, Gernikako arbola ikusten dugu Ratzekaldean, Carlos Azpigarrena eta hau Espainiako Errepublika da, karlismoa zapaltzen ari dena, baina hasiko dira mezuak Gernikako arbolaren aurka. Azken finean, borroka beti karlistak altxatzen dien bakoitzean, non daukate laguntza gehien? Euskal Herrian, ez? Eta hasiko dira pixka bat, bi gai hauek lotzen. Eta, hau da, karikatura goien daukazue originala, musea ezagutzen duzuenek ezagutuko duzue, baina, testuak dio, si el famoso árbol de Gernika da este fruto, eta frutua dira karlistak, procuremos que no vuelva a retoñar. Eta aizkora daukan emakume hori da Espainiaren simboloa, eta zerra daukan militarra da Francisco Serrano, momentu horretan, inazutzen da 74. urte hasiera da, eta orduan, alde batetikan liberal armadaren buruzagi nagusia, militarra, eta bestetikan gobernu burua ere bazen. Marmita, kuriosoa da, Marmita. Marmita, fueros y petróleo. Hori lotua dago, batetikan foruen aurkako mezua hor darama, bestea bestela, eta petroleoa da, ze justu garai honetan Frantzia eta Prusiaren aurkako gerran bukaeran gertatuko da Parisko komuna. Izan zen, altxamendu iraultzaile bat, Parisen 2 hilabete bakarrik iraultzituen, baina sekulako fama eman zioten oso txarra, bereziki Europako beste lurraldeetan, eta petroleoa lotuko da Parisko komuna horrekin. Ze beti salatuko dituzte iraultzaileak petroleoa erabilizutela Paris erretzeko, etxeak erretzeko. Orduan, petroleoa bihurtuko da nolapait anarkiaren simboloak. Hain justu, lehen ikusi dugun Vicente Manterola, diputatuak, horrek folleto bat argitaratu zuen, gerra hasi baino pixka lehenago, eta esaten zuen, folletoaren izenburua zen, o Don Carlos o el petróleo. Hau da, edo Don Carlos eta ordena,
edo bestela anarkia eta hemen ez dago, nork aginduko du. Orduan, Don Carlos el petroleo izugarri zabaldu zen folletua da, eta behin baina goiagotan liberalek edo kasu honetan errepublika zaleek aipatuko dute petroleoa, hor jarriko diote petroleoa behin baino goiagotan. Hemen berriz, episodio de las últimas elecciones en Gipuzkoa, lehen ikusi ditugu apaiz batzuk jendea botatzera bultzatzen, pistola eta guzti, beste alepotik hartuta, botatzea nola erama, eta kasu honetan elecciones en Gipuzkoa, argi eta garbi. El motín hori Madrilen argitaratzen zen, baina... Eta, hau da, Gamazo. Navarra no paga aumentos, por eso son sus lamentos. 1883 urtean, Ogasun ministroa Espainiakoa Gamazo zen, eta saiatu zen zergak kobratzeko sistema aldatzen Nafarroan. Eta orduan, altxamendu bat egontzan Nafarroan, Gamazada bezala ezagutzen dena. Eta kasu honetan, ikusten dira Nafarrak harrika ministroaren kontra. Azkenean altxamendua gaina arrakasta izan zuelako, eta lortu zuten Gamazok inbertzituen aldaketa horiek ez egitea. Hemen berriz ere bai, si Gamazo está aquí a querernos cobrar una J Morena Navarra, bolea Germán. Kasu honetan emakumea izango da, Gamazoren aurka da. Eta handi gutxira, hemen daukagu berriro gure Sagasta, este es Mateo Sagasta, que cuando gobierna aplasta. Handikan gutxira, gobernu buruan momentu hortan Sagasta zen. Eta Nafarroako altxamendu horien ostean, uda hortan, egotzan Donostian, beste gatazka bat, eta justu lehen ikusi dugu Don Quijote aldizkari horretan agertzen den laburpena. Por gritar viva los fueros, mostró los suyos Tupé badakizue Sagasta dela, muertos hubo y prisioneros como en San Bartolomé. Gertatu zena izan zen, uda horretan, Bulebarrean banda municipala musika jotzen da izan. Eta juntzean batzuk eta eskatu zioten Jose Sala mesedez Gernikako arbola. Lehen ikusi dugu ja Gernikako arbola zeukan zentzua ere, ez? Eta zuzendariak esan zuen ez zuela joko. Eta orduan, nola uda horietan askotan gobernu guztia, korte guztia Madrildik Donostia etorte zen, kasu honetan Hotel Londresen zegoen Sagasta. Eta orduan jendea juntzan, kabreatuta Bulebarretik, momentu hortan Hotel Londres pixka eta atzerago zegoen, etzan gaur egun dago lekuan, baina ara juntzian eta harrik hasi zian jakinda Sagasta barruan zegoela. Eta Sagasta deitu zuen Guardia Zibila, eta Guardia Zibilak kriston sarraski entzun. 6 hildako esaten da gertatu zirela. Lehenengo momentuan 3 hitz egiten zuten, baina orain da ez da asko, Iñaki Gainak ikerketa bat egin du eta beste 3 ere hil zirela. Baina sekulako sarraskia antolatu zuten. Tirar con bala canario, que yo no soy sanguinario, hemen ikusten duzu ohe azpin dago Sagasta eta Guardia Zibilak tiroka. Eta hau ere, pixkat, kontakizun berdina. Lehen esan dugun formato aleluia horretan, entra con un pueblo a saco por cantarle el Gernikako, eta como nada le horripila, a San Sebastián fusila. Simbolikoki San Sebastián hor daukagu, eta hainbat hildako gertatu ziren. Azkenean, gertatu zena izan zen, kriston altxamendua, eta oso lotua dago Gamazadarekin, garai berdina zalako, eta Gamazadak Gipuzkoan ere jarraitzaile asko izan zuelako, eta azken finean zen foruen azkeneko aztarnak defendatze hori, ez? Eta Gernikako arbola foru zaletasunaren simboloa zen. Eta azkenean gertatu zena izan zen, lortu zutela, negoziatu zuten, oraindikan ere, 3-4 egunetan egontzian manifa pila bat. Eta negoziatu zuten azkenean Guardia Zibilak Donostitik ateratzera. Eta gaia bukatu zen, danak bildu ziren Bulebarrean, eta baldak jo zuen Gernikako arbola. Eta horrekin bukatu zen garazka. Baina hori hainbat eta hainbat aldizkaritan, Madrilgo aldizkaritan, agertuko da eta kontatuko dute bere modura. Hemen berriro ere, yo soy vuestro matador, beti ere Sagasta eta San Sebastián. San Sebastianen simboloa.
hemen berriz ere, Donostia Orlurrian daukagu eta zezenketa batian hiltzen ari dira. Eta, garai honetako beste irudiola esanguratsu bat egin zitzaidana da, momentu horretan, Mafalda, Aztealda, beste altxamenduak eta separatismoa sortzen ari dela. 19. mende bukaeran gaude, eta ordurako ja, Sabino Arana martxatzen dira. Eta, lehen aipatu dizuet oso gauza gutxi egiten dela, oso aldizkari gutxi sortuko direla hemen, eta Donostian sortuko da bat, La Galerna izenekoa, semanario koxkero. Eta, irudi batzuk jarri dizkitzuet, hemen dantzaren ingurukoa, nola dantza egiten zen, den izeneko baten, etxe baten, edo diskoteka baten, edo konstituzio plazan, asko zerriko jagoa, dantza. Hau Loiolako erromeria ere oso famatua zen, garai hartan, los que van y los que vuelven, perjudikatua, itzutzen dena. Hau ere, Donostiko giroa, kontuan izan behar duzue, Donostian, garai honetan, udaldera, Madrid guzti etortzen zala, Baltzerron aldizkari bat, La Avispa, Madriden argitaratzen zena, eta La Avispa en San Sebastián, udan ateratzen zuen nola ale berezi bat, Donostiko gaiak jorratzeko. Eta, La Galerna honetan, esan behar da, La Galerna elebiduna zela. Euskeraz ere idazten zuten, eta txistea batzuk ere, ikusten duzu, Sagardotegian zan, garai hartan, aizia betetzeko leku aproposenetakoa, Donostin pila bat omentzuden, eta betiko borroka izaten zenbat Sagardo eratentzun bakoitzak, bete zazpigarrena esate dio gizonak, eta orain ere zazpi, ustede zabiltzala kontuetan gaizki. 10 dira honekin. 10? Bai badira, gehien askota 9 dira. Betiko borroka hortan. Eta hau da, euskal humorea, aldizkari honetakoa, La Galernakoa. Itxi egileak ondo giltzakin bezala, ura sartuko zaila tartetik bestela. Donostiko beste gai nagusienetako ondartza izango da, eta ondartza da joan jendea, eta baineroak edo jendea itxasoratzen laguntzen zuen jendea. Eta, honekin nik uste ja nahiko ikusi dugula, eta utziko dugu gaurkoz. Gelditu bali mazaizue, esaten zuet pena, den euskal aldizkarik apenas, eta bestetik konparatuz hartu zuten baina apenas. Beti lehor samarrak izan eta... Bai, beira, Cesar Oroz bat dugu, eharra. Baina ez emat gaurkotasun, hainbat gaitan, Pila bat. Pila bat. Bat aurkitu nuen, pixka rollo gehiago ere sartu behar izan eskero banitun beste batzuk prestatuak, eta bat aurkitu nuen, eta nintzen izan zen izugarria Perejil islari buruz. Eta agertzen da, Cánovas del Castillo, oin bat, Perejil izeneko isla txiki baten gainean jartzen. Eta, batez trillo daudeko helikopteroan eta pentsatu nuen, ja, 19. mendean hortaz parra iten zuten, Perejil gauza txiki bat eta erraldoi bat izango baliz bezala Cánovasek, seguro, bere garaian fardatuko zuela Perejil konkistatu eta berdin desatu. Joder, 100 piko urte pasaia eta berdin gabiltza. Ez da gauza esfaldatu. Izugarria. Eta, Lagorda izeneko aldizkari horrek ze ideologia politikoa zuken? La Galerna.
Ez, La Gorda esan dezu. La Gorda. La Gorda. Bueno, La Gorda periodiko liberal jartzen zuen subtitulu bezala, baina liberal moderatua izango zen. Zen nolapait, La Flaca da, kontra egiteko. Karlista etzan, La Gorda zen. Lokrit de España bat zegoen, eta, bueno, erakusketan jarri dugu, hori aldizkari karlista zen, baina, pixkat Euskaldunei gertatzen zaigun modura, txisteak txarragoa dira. Ez daukate, republikanoen daukaten indarra, ez batetikan ez dira hain onak arrasten, eta bestetikan, modera, pobre xamarra, ez. Bueno, ya está, oño porreta. Oendikan bilar eta lanea, baina... Eta laurren itxeiteko... Bai. Material asko gainean eta... Bueno, urte pila daramagu honi bueltak ematen, Oain dela 20 urte erakusketa bat egin genuen, karikaturaren inguruan, eta hortarako Madrilen ibili nintzen, gauzak izugarri aldatu dira. Orduan, lekutara joan duen gauzak ikustera. Eta Madrilgo hemeroteka oso ona da. Konde Duke palazioan daukate, eta astebete pasa nuen karikaturak ikusten, eta neuk kaskarki argazkiak ateratzen. Nahiko txapuzero izan zen da. Gaur egun, ia gehienak interneten bitartez konsultatzeko aukera duzu. Eta, oso pagatia. Badaude, gai pila bat, zuk esatezuna, gaurkotasuna izugarria, eta gero, zenbait kasutan esatezu, gaur egon, agian ez dira atrebitu egingo, garai hartan egiten zituzten kritika zorrotzat egitera. Ja, oso ito baiot. Zuzen ekartzen. Poliki. Bai, oso interesak, bereziak, inosoa, ordenetik, danetik, sapona, eta oso. Eta hori, hor jarri dugu erakusketan gure bilduma, nahiko potentea da, ez da, ekonomitxean ez daukate egizte. Eta, bestalde, bain esan dizuet, beste batzuk erosteko aukera aurkitu dugu, Gasteizko liburu denda batien, eta, lortzen ditugun, gure bilduma pixkat zabaltzen joatea. Zen gauza, hori esan behar da. Hori orkesti baten dago. Eta zuen eskura gainea, edo nor konsulta dezake, nahi duenean. Egia da, hori interneten erresa da ikustea, baina gero dago benetazkoa esku artean izatea, beste xarma bat. Zuei, etortzeagatik. Oso ondo. Venga, urren arte. Baki zuen ondo.